Ester Arrojeria, eskubaloi jokalaria eta erizaina, eskerrik asko, gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Nauaren urteurrenaren aitzakian, 25. urteurrenaren aitzakian Kafe Garaia izeneko atala abiarazi dugu. Beraz, guk lehenbiziko galdera denei galdera berdin egiten digu. Nuntzen dentzu duela 25 urte, zertan ari zinen? Bueno, ni duela 25 urte 2 urtetxo izango nituen, orduan, nik pentsatzet gehienez zingo nula janlo, negar, jolastu, eta gutxi gehiago, azken esate dizut, oso txiki harrapatzeit duela 25 urte. Gaztezea orduan. Bueno, guk behintzat jadin badugunok nabaritu dugu badago, eman dara, normala da bezala aldaketa asko eman diala, baita arlo sozialean ere, ez? Eta irudipena dugu, eskuko telefonoak, pantailak ordezkatu dula, neurri handi batean leheno plazako Petrileko berriketaldia zana, ez? Ezakita inbesteakoa da edo ez, esageratzen ari garen edo ez, zu gaztea zara, gazte jendeakin ibiltzea taldean, bestela ere, zein presio duzu? Igual taldean barrun ez eta inbesteko aldean abaritzen nerekin, ze urte batzuk eramategea, baina ez da hain alde esageratua. Baina bai lagunekin eta komentatu izan dut askotan, igual hemen askatasuna plazatik edo pasa eta aurrak baloiakin ibile berrian, danak Gameboy baten inguruan bat jokatzen eta bestiak inguruan begira, eta holako irudiak bain bai ikustea gure garaian ikustetzianak. Azkenean, teknologiak evoluzioa handia izan du azken urtetan, nik adibidez mugikorra, goatzen naiz etxian araua genekala jarrita, 14 urte izan arte ez genula mugikorrik izango. Eta gaur egun nik uste bastante txikigotikan ja, umeak hasten diala mugikorrak izaten, pertsonalak, eta nik uste bai ondala gizartean aldaketa nabarmen bat. Bueno, pantalla, azkenean alor soziala oso importantea da, ez? Personen artean, eta zoritxarrez pandemia bat pairatzen ari gara eta denoi eragiten digu, ez? Maila personalean, etxean, nola eraman duzu pandemiak ekarri duen hau guztia, maskarillakin ibili berriz eta itxialdi garaiak, pertsona gutxi batzuekin bakarrik elkartu ahal izatea, nola eraman duzu hau guztia? Nik uste egoera zaila izan dela orokorrian denontzat, ez? Itxialdi garaia batez ere, hasiera baten pentsazina zangutako inorrentzat, 24 ordu etxean sartuta egon beharko genukenik, eta gila da, denbora pasala, azkenean iritsi zala puntu bat, ohitu inginala, zen ni behintzat ohitu nintzen, etzan besteik edatzen, bazenekin etxean egon beharko zenula, rutina bat hartu zenun eguneroiteko, eta hola egunak hobeto pasatzeko, egia da, batian mundua gelditu nintzen, lehengo urteko martxoan, eta horrek suposatu du, nik uste pertsonalki norberak evoluzio bat egin behar izan dula, ez? Denbora asko ukideu pentsatzeko, denbora asko ukideu norberak inoteko, lehen igual hartzen ez genuen denbora hori, eta nik ere prozesu bat egin behar izan dut, ez? Etxean, aldik eta ondoen emateko prozesua. Egia da, nik erizen bezala lanean jarraitzen nula, eta orduan, etxetara bisitakin behar nitu nian eta ateratzeko aukera nula, baina, bestela esatezuna, musukoan erabilera oain ja guzti zoituta gaude, baina hasieran oso txokante egitezan, ez? Jendeak ingurutzatu eta irrifar bat behar etzen nun ikusten, dana arpegi guztik tapatuta, nik unbe txikiengan pentsatzen nun, ez? Igual, arpegi asko ez dituztela ezagutzen, danak maskariakin. Eta, nik uste egoera zaila izan dela, denok egokitu behar izan duguna. Bueno, eta arlo profesionalean eta bereziki eskubaloian pentsatzen ere ez dela denboraldi erraza izango, ez? Ez aurrekoa, ez oaingoa ere, ez? Pentsatzen hor denei eragiten dizkigun neurriak zuei ere eragingo dizkizue, PCR probak maiz egin behariko zenituzten, publikorik gabe jokatu behar izatea, entrenamenduetan ere pentsatzen eta lageletan eta neurriak ere eragingo zutela baita arlo hortan ere, ez zan denboraldi erraza izango, ez?
Orokorrean nik uste ez dela bat ere denboraldi erresa izan. Azkenean, esatezun bezala, kirolean ere izugarrizko eragina izan du pandemia honek. Hasteko, kirol zale gabe jokatze hori gutzako, ez dakit, beti armaila kutsak ikusteak, ez dakit, zeo ze falta zaigu, ez? Azkenean, kirola ikusle gabe ez da berdina, ez da ezer, partiduak zian entrenamendu orduak izango balia bezala, eta azkenean, ez da berdin, ez? Eta esatezuna, entrenamendu garaietan ere, kantxara sartzeko orduak oso zehatzak zian, ordutegiak oso zehatzak zian, ezin genuen pistan beste taldekin gurutzatu, aldagela kaskotan ezin izan ditugu erabili, etxean dutxatu behar izate genuen, eta, egia da ez dela bat ere erresa izan. Gaina bestalde, klubak responsabilitate ekstra bat exigitu digu denboraldi honetan, azkenean itxialdi batek gure kirol errendimenduan eragin zezakenagatik, azkenean 10 egun edo gehiago etxean sartuta egon eta tarte hortan partidua harrapatzea bat zizun, partidu hori atzeratu beharra, gero aste batean 2 partidu jokatu beharra. Fisikoki ze eragin izan dezaken itxialdi horrek. Azkenean faktore asko izan dira tartean sartu dianak, eta gu zorionez talde osoa behin bakarrik konfinatu behar izan geha, eta denboraldia orduan nahiko normal eraman ahal izan dugu. Baina ondia talde batzuk, behin, bitan, hirutan konfinatu behar izan dutenak, eta horrek dakarren guztiakin. Jarraikortasun hori eten egiten da, ritmoa... Ritmoa eten, eta bai. Erizaina ere bazea, ez? Eta ez dakit pandemiak zen neurritan eragin zure jardunean? Lan gehiago suposatu dizun, edo antzeko lan egiten jarraitu duzu? Oain antzeko lana egiten nabil, baina hasieran jetxintzan lan kopurua. Zeni azkenean etxe bizitzetara juten naiz gehien egiten duguna etxe bizitzetara jutea da, bakurak eta olako gauzak itera, eta orduan pandemia bere itxialdean genden garaian behintzat, benetan beharrezkoak zian bisitak bakarrik iten genitun. Gainontzeko kendu ziteken guztiak kendu genuen, eta zentroa ere itxita dontzan, nik Groseko zentro baten iten dut lan, eta zentroa ere itxita dontzan, orduan lan kopurua jetxintzan. Oain, normaltasun bate eritxik geha, eta aldatu da, nire kasuan bai aldatu da, PCR eta antigeno proba pila batin behar izan ditutela, jendeari, alegia. Baina bestela egia esan, nire kasuan ez da gehiagi aldatu. Nik uste hori gehiago ospitale esparruan aldatu dela. Eta lehen arreta zerbitzu hietan da. Hori da, bai. Bueno, eskubaloi jokalaria zenez hortaz ere galditu nahi dizugu, eta usurbilen eskubaloiak tradizio handia du, ez? Tradizio handiko kirola da, ez? Zuki txikitatik argi izan zenuen eskubaloi jokalari izan nahi zenuela, edo nondi datorkizu kirol honetarako joera? Eskubaloi jokalari profesional bezala ez du nire burua sekula ikusi. Izan da pixkat, bizitza hola evoluzionatzen joan da, eta hemen bukatu dut, hala etorri dalako hori da. Baina egia da, Usurbilen betidanik izan dela, esan dezun bezala, kriston tradizioa eskubaloiakiko, eta nik lagunekin kiroldegin pasatzen ditun larunbat arratsalde asko, batez ere neguan eta guraldi txarrakin, ze izatezan gure plana, gehatze ginen igual herri erdian eta gero kiroldegira egotze ginen. Eta egia da nik etxean ere arreba zarragoa ditutela eta bilak ere eskubaloian ibilitakoak orduan, pixkat bazetorkidan, bai etxetikan eta bai herri hontan jaiotzegatik, behagatik ere, pixkat zaletasun hori eskubaloiakiko, ez? Gero urteak pasatzen joan ala, ikusten nun benetan gustatzen zitzaidan kirola dela, zen itxikitan egia da kirol ezberdina probatu ditutela, eta danetan nahiko ondo ibiltzen itzan, baina eskubaloia probatu nunean nahiko argi nun hori zala gehien gustatzen zitzaidana, eta gero urteak pasatzen joan dira, saltotxuak ematen joan naiz, eta gaur egun iritsi naizen lekura arte. Eta iritsi zaren lekura iristeko formazioa oso importantea da, ez? Zure esperientziatik abiatuta, nola baloratuko zenuke Usurbilen egiten den lana txikitako adin horietan, bai Udarregi ikastolan edo Usurbil kirol elkartearen barruan? Nik uste oso lan garrantzitsua egiteuela bai Usurbilen, bai beste herri guztietako klub guztik. Azkenean
bera-bera edo eskubaloian kasuan esan dizute, bera-bera edo bidasoa bezalako taldeak egon ahal izateko ezinbestekoa da beste klub guzti horiek egiten duten atzeko lana. Askotan, ez dakit, itzalean edo bezala gehatzen dela, baina nik uste benetan lan garrantzitsu egoela, aurroiek kaptatzen lehenengo, eskubaloi jokalariak egoten jarrai ezagun, eukitzen, eta, bueno, Usurbilen kasuan nik uste gainea oso ondo lan iten dela, ez? Nik uste taldeak, senior taldeak eta baita jumenetak taldeak Euskadiko mailan askotan egon dira jokatzen, Gipuzkoako mailatik orago, seniorrak bigarren mailara igotzeko fasea jokatu dute, lehengo asteburuan, Iruñan bertan egon itzala ikusten, eta nik uste lan oso ondo egiten duen klub bat dela, eta benetan eskertzeko egiten duten lana, askotan gaina bolondreski egiten den lana da, eta bendikan eta eskerrak gehiago eman berko leakela nik uste. Eta esate izuten bezala, ni ez nitzake bera-berara sekula iritsiko, aurretik Usurbilen emandako pausoak ez banitu eman. Bueno, eta orain jarraitzi dituzu bertako taldeen martxa, Iruñan Bai, ez naiz, askotan ez izaten dut kiroldegira partiduak ikustea juman, ere entrenamendu partidukin koinziditzen dutelako, baina egia da, taldekide hori batzukin planen genula eta bertan izan ginean, bai. Bueno, profesionalei, kirolari profesionalei maiz galdetzen zaie bere txikitako idoloengatik, ez? Zure kasuan, emakumezkoen kirol jarduna duela oso gutxi arte, esango nuke oso bazterrekoa izan dela, ez? Ez duela izan gizonezkoen edo mutilen kirolek izan duten perspektiba mediatiko hori, ez? Orduan, zure kasuan, zu txiki hazinean, bazenun idolorik edo erreferentziazko jokalaririk, emakumezko jokalaririk? Ontsa ez dut oroitzen. Azkenean ni eskubaloia ikusten hasi nintzen, ja behin bera-beran neonian. Ni lehenago Usurbilen jokatzen nuen eta eskubaloia ikusten nuen, baina bizi zuzenean kiroldegitan, bai hemen edo bai inguruko herritara noiz bait gerturatzen ginen. Baina telebistan eskubaloia ikusteko oroitzapen hori ez dakat. Nik gerogo hasi nintzen eskubaloia gehiago jarraitzen, nik uste ikusgarritasun gehiago irabazten jundan kirol bat dela, denbora pasa dela. Eta oantxe bertan nik uste ez dakatela gogoan erreferenteriko txikitan. Eskubaloiko emakumezkoa ez behintzat. Bueno, adierazgarria da ez, bere horretan. Behin geho bera-berara eritsi nintzanean, taldekideak behaiek izan zian nire erreferente eta jarraitzen dute izaten. Baina ara iritsi aurretik, ez. Bueno, aipatu duzu ez gero eta ikusgarritasuna handiagoa lortzen ari da emakumezkoen eskubaloia eta beste kirol jarduera batzuk ere berdin, ez? Gainera, hainbat eta hainbat jarduera esan daiteke profesionalizatzen edo hasi direla. Hala ere, pentsatzen dut, oraindik alde handiak egongo direla gizonezkoen eta emakumezkoen artean, ez da? Bai, nik uste pausoak ematen aidiala, hori realitate bat da, baina egia da, oraindikan asko dago laiteko. Bestalde, ja, emakume eta gizonen arteko aldea ez ezik, eskubaloian kasuan, beste kirolekiko ere, esan daiteke, bigarren mailako kirol moduan ere ikusten dela eskubaloia, orduan, aldea oraindik eta nabarmenagoa izan daiteke, ez? Baina, bueno, esate izuten bezala, egia da aurrera pausoa handiak egin diala, nire kasuan, nire klubean, denok kontratatuta gaude, denok kotizatzen dugu, lan kontratua dugu, langile gisa kontratatuta gaude, baina egia da, beste klub askotan liga berean ez dela hori gertatzen. Soldatak oso prekarioak dira, ez da holako seguritate sozialare askok ez dute izango, eta egoera benetan penagarria da, ez? Azkenean pena emateizu zure dedikazioa kirol profesionala bezalakoa izatea, eta gero benetan jasotzen duzun... Ordainean jasotzen da hori da, ez dela benetan alakoa, baina nik uste ari gehala pausoak ematen, saiatzen ari dira ikusgarritasuna ematen, emakume eta gizonen kirola parekotasun batian jartzen, eta lan asko dago aurretik, baina ari geha pixkanaka.
Eta gizartean ere ikusten da, ez gero eta badagola kontzientziazio gehiago, ez? Bai, nik uste bai ez. Geroz eta gehiago hitz egiten da nik uste kirolaz, emakumeen kirolaz eta gizonen kirolaz baino. Bueno, zuk oso garai ona ezagutu duzu bera taldean, nik kanpotik, begira, barrutik nola ikusiko dian gauza, baina, 7 liga irabazi dituzu honezkeo. Ezakit, 7 liga irabazita gero, ohitu egiten ote da bat irabaztera, edo berdin baloratzen duzu txapelketa bakoitza? Hombre, nik uste bakoitza berezia dela, ez? Azkenian guk badakigu zelan egon dan urte guzti hauetan emaitza horiek lortzeko. Eta bueno, egia da, bai gertatzen dela, bai ikusita bera-berak azken urteetan izan dituen arrakastak edo, azkenian gizarte, exigentzi maila bat edo etortzen dela, ez? Eta guk gure buruari ere egia da, urtero jartzen dizkiogun erronkak beti izaten diala, titulo guztiagatik behintzat borrokatzea. Gutxienez borrokan egotea eta lortzeko aukera hori izatea. Baita esate dizut, atzetikan egon den lana ikeragarria izan dela, eta ez bakarri jokalari aldetik, klubak gestio aldetik ere egin behar izan duen lana gaur egun gauden puntura iristeko, oso ondia izan da, azkenean oain ikusten dira fruituak, atzetik indan lan guztianak, baina aurreko urteetan tituloak irabazten hasi aurretikan, bera ja gestio aldetik, presupuestoa ondo gestionatze aldetik, nik uste lan handia indula eta oain aigeala ikusten horren emaitza. Ni egia da, momentu justu honenian iritsi nintzala esango deu, ze azken 9 ligetatik 7 irabazitu gehiala da. Bueno, oinarri sendoa du orduan klubak, ez? Bueno, zure taldean ere atzerritarrak daude, eta ezakizuk inoiz izan duzun tentaziorik, aukerarik atzerrira joateko atentzio ditzizu, edo jungo zinake jolastea probatzeatik, edo pozik zaude zauden tokian? Duela urte batzuk bai tentazio moduko bat edo izan nula, ez? Zane bai denboraldi bat oso ondo aurkitzen itzana, gauzak oso ondo ateratzen aizitzea izkiana, pertsonalki. Eta, bueno, momentu hortan bai burutik pasa edo esan nula, bueno, zeatik ez, Erasmusa ez din izan dut juma, hemen lotuta hona izelako, zeatik ez probatu atzerriko herrialde baten jokatzea. Baina, bueno, hor justu etapa hortan belauneko lesio larri bat jasan nun, eta, bueno, momentu hortan ja, bueno, ametsoi esango dugu pixkat alde batea geratu zitzaidala. Gero ere izen bezala lanean hasi nintzen, baina beste erabateko lotura eukin ditun hemen, eta bueno, orduan ideia hori pixkat baztertuta izan dut azken urtetan. Baina bai egia da bere garaian tentazio hori eukinula, bai kultura ezberdinak ezagutzagatik, liga ezberdinak ezagutzagatik, bai bere garaian izan hon, baina azken urtetan ja pixka bat baztertuta. Bueno, zoik maiz Europan jokatzeko salikatu zeate, ez dakit, bidaiatu asko bidaiatzen da holakotan, ez? Europara sailkatzeko txartela lortzen danean, baina zer gero turismo egiteko aukerarik eukitzen zuenik, edo autobusa, abioia, partidua, etxera, eta listo. Gu beti esate dugu, herrialde askotan egon gehala, baina herrialde askotako aireportu eta hoteletan egon gehala, ze hortik aurrea, bueno, eta kiroldegitan noski. Gila da ez teula denbora asko izaten, nahiko denbora justuak injutega normalian partidutara, bezperan iritsitakoan entrenatu eta hurrengo gunean partidua jokatzeko. Gure tartetxoak aprobetxatzen saiatze geha, bueltatxo bat emateko goizetan, partidua aurretetik edo olako kontua, baina gila da turismoa, hola esateko turismoa ez deula iten. Ez dago aukerarik. Zuk pentsa ze limitatuta izaten deun denbora, behin izan genula 4 orduko eskala ustet Munitzen, hegaldi eta hegaldi artean, eta batzuk erabaki genuen Munitz bertara jutea 4 ordu horiek pasatzea, ez dugu aukerarik izaten bestela hortako. Bestela ez zenuke aukera izango, ez? Bueno, lesio larri bat aipatu duzu lehen, eta lesioak gustatu kirolari baten ibilbidearen parte dira, ez? Ezakit, ja, ibilbide bat osatu duzu, adin badaukezu, ezakit adinarekin hobeto daramatzen lesio garaia, edo beti izaten da zaila eramaten? Nik uste beti dela nahiko zaila, eta gero nola harrapatzen zaitun, ze momentutan harrapatzen zaitun, nola juten dan lesioa, ze horrek eragina handia daka.
Ni bi belaunetatik nago operatuta, eta lehenengoa izan zen Usurbilen jokatzen nun garaitan, juveniletako bigarren urtean, eta nik askoz hobeto eraman nik uste garai hortan, bigarren aldiz tokatu zitzaidanean baino. Ez dakit gaztegoan nintzalako, eskubaloia etzelako hain presentia, hain importantean ere bizitzan, hortara dedikatzen naizelako. Egia da askoz hobeto eraman nula lehenengo lesio hori. Bigarrena baita ere egia da komplikatu intzala pixkat, bigarren zirurgia bat behar izan nula, luzatu intzala pixka denboran, eta esan dizuten bezala harrapatzezian momentu baten oso ondo jokatzen nitzana, oso ondo aurkitzen nitzana, eta batean zablasteko handia izan zana. Orduan, nik uste oso momentu ezberdinetan harrapatu nindula, eta orduan bigarrena gehiago kostatu zitzaidan errekuperatzea. Baina, esatezun bezala kirolari baten parte dira lesioak, inoiz ez datoz ondo, inoiz ez da momentu egokia lesio bat izateko, baina, egia da jokalari eta pertsona bezala azten laguntzeuela, orduan, ahalik eta ondoena afrontatu eta hobetoen rekuperatzen saiatu eta listo. Zuk ja talde berean, ja denbora bat egin dezu, kanpotik datozenentzat edo gazte hasi berrientzat ja erreferentzia bat zea, ez? Zegit hori ardura hori sumatzen dezun, zu sartu zinenen beste batzuk hartuko zuten errelebu funtzio hori, baina zuk sumatzen dezu ardura hori tokatzen zaizula asumitzea orain. Ia esan, inoiz ez daiz oso konstiente izaten, urteak pasa dira eta gila dagoen taldeko zarrenetariko naizela, eta eritzen nintzen nintzen... Gaztena. Bai, 10 urte eta gehiago eramaten nintzen taldekideekin. Eta oain denboa pasala, esatezu, nahi edo ez tokatu zait errelebo hori ematea, nire referente izan dian horiei, bertakoa naizelako, hasteko, eta bederatzi denboraldi edo badara madalako taldean, ez? Nahi presioa ez ditzu posatzen, azkenean egia da nahi naturalki zeiten gauza badala, gaztiei gauzatxoak zuzendu, edo ahalik eta ondoen, behaiek gure artean ahalik eta ondoen setitzen saiatzia, edo, nik uste gauza horiek naturalki ateatzen zaizkitenak diala. Eta, taldean bai ikustetela, jendeak kontutan hartzen hauela, ez? Azkenean, ez dakit erreferente danitza, baina, bai kontutan hartzen zaitela. Baina, esate izuten bezala, neko naturalki etorri dan gauza bat izan da, ez dit bereziki lana suposatzen, eta, guztua sentitzen naiz esparru hortan. Ondo, baditut galdera batzuk labur erantzuteko modukoak, ze ja ibilbide bat egin dezunez, pentsatzen dut erantzuteko moduko galdera diara ez, eta, hasteko ibilbide honetan badakit oso zaila dela, hau erantzute baino. Taldekide bat aukeratu beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Igual bi esango izkizut, hasiera-hasieratik onartuko dizu. Hasiera-hasieratik elkarrekin gaudelako, Alba Menendez eta Maitan Etxeberria. Bilak hirurokea kapitainak eta, behaie bilak esango izkizut. Aurkari askoren kontra jolastu behar izan duzu, ez dakit zein dan zure ibilbidean ezagutu duzun aurkari gogorrena edo aurkari honena? Urte asko izan dira eta aurkari asko. Egia da, zorte aukiet Europako iritsi nintzen bigarren urtean, jokatu ahal izan genuela Championsa, eta momentu hortan munduko jokalari honena bezala izendatuta zeon jokalarian kontra jokatzeko aukerare izan nun, eta Andrea Lekitzen kontra jokatzeko aukera izan dut, Nora Mork diala eskubale munduan oso izen handiak, eta orduan nik uste ohore bat izan dela haiekin kantxa konpartitu alizatea aurkari bezala balin bada ere. Eta entrenatzaile bat aukeratu beharko bazenu? Ni beti oso oroitzapen hona dakat Martin Larrañaga eta Jon Begristain berritza, hemen Usurbilen egon ginen garaikoak. Eta oso oroitzapen hona dakat, behekin nik uste asko ikasi nula, beti horre hondian, nire ibilbidea bera-beran jarraitu arren, beti nire atzen hondia, hor gertu ibilidia beti, eta beti gustatzen zait behaietaz gogoratzea. Eta eskubalo ikantza bat, aipatu beharko bazenu? Antxe bertan gazka esango izut, azkenean azken urtetako oroitzapen honenak edo partidu esanguratsunak bertan jokatu ditugu, eta, jos. 7 liga erabazi dituzu, une gogoangarri asko izango dituzu, baina bat aukeratuko bazenu?
Asko daude, momentu asko daude oso oroitzapen ona dakatenak, baina bat beti bereziki, ez dakit, oroitzapen honek hartzen dena da, Kanarietan irabazi genuen liga, ez dakit zalako gure aurkari zuzenan kontra, edo, bueno, ez dakit, egoera zehatz bat eman zalako, baina nik uste gero ospakizunare oso nauki genuen, eta, bueno, orduan oroitzapen oso nadakat Kanarietan, ez dakit ze urte zan, ez dakit ze denboraldi zan, baina bertan irabazi genuen liga. Bueno, ja bukatzeko, Nowak 25 urte egin ditu eta ez dakit, hasieran aldizkari bat plazaratze zuen Nowak, gero sarean hasi zen ere interneten bere lana egiten, gero kulturek elkarte bezala bere lana betetzen du, aisialdian ere gero eta ardura gehiago hartzen ari da, oraindik lan asko egiteko dago, baina zuk Nowak baloratu beharko bazenu, ze baloratuko zenuke? Nola sentitzen dizuzu? Ze ekarpena egin dio zure egunerokoari Nowak? Hombre, nik uste herri mailan lan handia indula eta egiten dula Nowak, ez? Azkenean, ni herri mailako berri askotaz Nowagatik enteatzen naiz. Oain gehiago sare sozialetan egia da, Twitterren edo lako sare sozialetan, baina egia da, ni herrik mailako notizia asko, trafiko inguruko gauzak, igual obretan ondianian nazionalian, eta olako gauza askotaz, Nowaki esker enteatzen naiz. Orduan, nik uste herri mailan informazio iturri gisa, esan dezun bezala, aisialdi, kultura, nik uste esparru askotan lan handia egiten dula, eta benetan beharrezko dela olako azpiegitura bat izatea herri bakoitzean. Eskerrik asko, denbora eskaintzeagatik eta zorte hon. Eskerrik asko zuei.